Gure lurra oso gaizki erabilia dago. Neurria handi batean antzua da gure planeta. Ur asko, mendi asko, basamortu asko eta izotz asko daukagu. Gure planetaren euneko irurogeita amaika itxasoa da, eta bakarrik euneko hogeita bederatzia da lurra. Horrela ikusita, esan daiteke, gure lurraren erena dela nekazaritzan ustiatzeko modukoa, eta eren horren euneko sortzi eta erdi baino ez, goldatzeko modukoa. Goldatzeko moduko lurrei, arrantzak dituenak eta basoak gehituzkero, lehorrean dauden lurren erdia baino ez dela erabiltzen erabaki daiteke. Hau da, planetaren euneko amabia. Lurra uri gabe ezin da erabili. Hori dugu ura alegia planetak eskaintzen digun beste aberastasuna. Uraren zikloa ozeanoen lurrunean hasten da. Ozeanoek egunero mila kilometro kubiko lurrun sortzen dute. Horietatik bederatzieun ur bihurturik itxasora itzultzen dira zuzen zuzenean. Eta eun lur gainera erortzen dira. Lurrak bere aldetik egunero berreun kilometro kubiko lurrun sortzen du. Beraz, lurrak egunero irureun kilometro kubiko jasotzen ditu. Irureun kilometro kubiko horiek metro kubikoetara aldatuzkero, irureun mila milioi metro kubiko ditugu. Horietatik, biztanle bakoitzari eun dagozkio. Hori bai, biztanle bakoitzak egunero asko jota, bi litro ur edaten ditu, gainerakoak bere premiak asetzeko erabiltzen ditu. Gauzak horrela ikusita ur aski dagoela esan daiteke. Baina ura produkzio faktore gisa ere erabiltzen da, eta ikuspuntu horretatik begiratuta eta kontuan hartuz gero eta ur premia gehiago daukatela industriek, ur eskazia gertalitekeela ere esan daiteke. Izadiak eskaintzen digun beste ondasun ekonomikoa energia da. Energia lurra deitu dugun produkzio faktorearen parte bat da. Izan ere, aizea, uraren mugimendua, izakien eta animalien indarra, oinarrizkoak izan dira produkziorako energia iturri berriak aurkitu diren arte. Gaur egun, energiak bitan zailka daitezke. Batetik, ahi daitezkenak dauzkagu, Eta bestetik aitzen ez direnak. Kontuan izan behar da baliabide energetikoen geografiazko banaketa oso ezberdina dela. Kontsumo urteen arabera, energia erreserbak onela banatzen dira. Iparraldeko Amerikak bosteun eta hogei urterako energia dauka. Egoaldeko Amerikak iruro gehi urterako. Asiak mila urterako energia dauka. zazpieun eta berroita amairu urterako ozeaniak. Bosteun eta lauro Afrikak. Eta Europak berreun eta laurogeita bosterako. Daukagun energia guztiaren zati haundi bat alferrik xautzen dugu. Indar hidraulikoa eta diesel motoreak salbu, gainerako sistemek, lurrun turbinek esaterako, potentzia teorikoaren erena baino gutxiago baliatzen dute. Beno, adiskideak, hause izan da dena gaurkoz. Urrengoan ere, elkar ikusiko dugulakoan, aio eta ongi pasa.